Egunon, behin ezagututa puntuak nola adierazten diren, gure hurrengo urratsa izango da puntuekin jolasean hastea. Eta horretarako, lehenengo gauza egingo duguna izango da, adieraztea zuzenki baten erdiko puntua nola bilatzen den. Hau da, demagun daukagula A puntua eta B puntua espazioan kokaturik, badakizue, aurreko bideoan ikusi dugunez, A puntuaren kokapena adierazteko, berez jatorritik A punturaino dihoan bektorea erabiltzen dugula, oa, eta B puntua adierazteko, baita ere, jatorritik beraino dihoan bektorea, obe. Gure helburua M puntua nun dagoen jakitea izango balitz, bilatu beharko genukera, azken finean izango litzateke jatorritik M puntura dihoan bektorea, OM. Bektorekin aurreko urtetan ere jolasean ibili zaretenez, badakizue grafikoki jatorritik M punturaino iristeko bidea beste modu batetan hartu dezakegula, marrazki honei behiratuta, adibidez, otik araino dihoan bektorea kontutan hartuta, gehi atik M-era dihoan bektorea kontutan hartuta. Hau da, AM hemen daukagun bektorea. Beraz, hemen adierazpenean jartzen digun bezala, M puntua bilatu nahi izango bagenu, hau da, OM bektorea kontutan hartze baldin badugu, beste bide bat horre iristeko izango litzateke OA bektorea gehi AM bektorea lortzea. Bi horien batuketa, OM bektorearen berdina izango baita. Marrazkian, gogoratu, OM bilatu nahi baldin badet, egiten nahi naizena da beste bide hau jarraitzea. OA gehi AM. Baina OM ezagutzen ez badugu, ezinezkoa dugu AM bektorea zuzenen ezagutzea. Horretarako, erabili izango ditugu A eta B puntuak, hau da ezagutzen ditugunak. Fijatzen badin bagea, atik, beraino dihoan bektorea, AB bektorea, erditik banatzen badin badugu, justo AM bektorearen berdina lortzen dugu. Norabide berdina dutelako eta neurria justo erdia. Hau da, OA gehi AM bektorea bilatzerakoan, nik OA bektorea ezaguna dut hasieratikan, A puntua eman didatelako, B bektorea, OB bektorea ezaguna dut hasieratik ere eman izan didatelako, eta kalkulatu dezakedana da AB bektorea zein den. Aurreko bidean ikusi dugu nola. Hori kalkulatzen baldin badet, OM bektorea AB horren erdi izango da. Adibide bat egingo dugu, hemen daukaguna. Ariketak esaten diguna honakoa da. Bila ezazu, bi puntu hauek osatzen duten zuzenkiaren erdi puntua. Eta ematen dizkiguten puntuak dira A puntua, bat bi lau, eta B puntua, bi minus bat bi. Lehenengo gauza egingo duguna, gero behar izango dugulako, izango da bi puntu hauen arteko bektorea lortu, AB. Aurreko adibidean ikusi dugunez, beren osagaiak, ken haren osagaiak egin beharko dugu hori lortzeko. Hau da, bi ken bat, bat, minus bat ken bi, minus iru, eta bi ken lau, minus bi. Ondi da. Oraingoan, bilatu nahi duguna da, bi puntu hauek osatzen duten zuzenkiaren erdi puntua, erdiko puntua. Beraz, M izendatu duguna bilatu nahi dut. Edo besan da, OM bektorea. Adierazpenean ikusi dugun bezala, horretarako egin beharko dut OA bektorea adierazi, hau da, A puntuaren osagaiak, gehi, bat biren bider AB bektorea. Eta AB bektorea lortu dugunez, ateratzen zaigu, bat minus iru, minus bi. Eragiketak egiten baditugu, bat bi lau, gehi, bat biren, minus iru biren, eta minus bi biren dela minus bat. Eta bi bektore hauek batu ezkeo, bat gehi bat biren izango dugu iru biren, bi gehi minus iru biren bat biren, eta lau gehi minus bat iru. Horrela, lortu dezakegu gure zuzenkiaren erdiko puntuaren koordenatuak.